Elkarrizketa zein honetarako Librekonera etorri gara, teknologia irekien sektoreko Europa goaldeko erreferentziazko nazioarteko ekitaldia dela. 10. edizioa hemen, Euskalduna Jauregian ospatzen ari da, bueno, zuentzat ospatu da. Librekonen software librea hitz egiten da, eta horren inguruan zibersegurtasuna, konputazio kuantikoa, web iru, adimen artifiziala eta eraldaketa digitala ere. Gaur eraldaketa digitalaz hitz egitea nahi dugu eta konkretuki sektore publikoan gertatzen ari den eraldaketa digitalari buruz. Horretarako gurekin dugu Ejieko Oskar Guadilla. Arratsaldeon, Oskar. Bai, arratsaldeon. Lehenik eta behin kontatu behar dugu, zer da Ejie, zein da zuen helburua eta zer egiten duzue? Bai, azkenean Ejieren sigla horiek atzean dakarretena da Eusko Jaurlaritzaren informatika elkartea. Azkenean gure eginkizuna da Jaurlaritzari lagundu ekintza digitaletan, ba eskutik helduta, ba teknologia txertaturik, ba proiektu horietan ateatzeko ekoizpenean zerbitzuak eta martxan izan dadila gizartean. Laguntza teknologikoa ematen diozue bai haien ordenagailuekin esan genezake, baita azpiegiturarekin, servidorekin eta proiektu konkretuekin. Bai, azkenean Ejien jarduera diferenteak daude, aldebidez, zuk diozuna ordenagailua, eguneroko gauzetan ordenagailua kontu guztietan erabiltzen da. Orduan lankide batzuk horretan dihardute. Beste batzuk adibidez infrastrukturatan, aplikazioak, ezta? Ba, semeak apuntatzeko ikastetxetan edo kurtsotara, hor garatzen dira aplikazio batzuk eta horiek egon behar dira egun guztietan martxan. Eta nire kasuna adibidez, daukadana egiteko bezala da berrikuntza. Berrikuntza arduradun izan da, nire eginkizuna izan behar da teknologia berriak topatzea, probatzea eta saiatu ea horiek erabilita zerbitzuak beste maila batea eskaintzea daukagun bai. Azken finean, Eusko Jaurlaritzaren eta beste administrazioen erronka azken urtetan izaten da orokorrean digitalizazioa, hau da, biztanleari ematea normalean ematen zen zerbitzua, leiatilan edo telefonoz, orain internet bidez, egoitza elektronikotan. Bai, hori da, azkenean pentsatu behar dugu zein barneratuta daukagun mugikorra adibidez gure eguneroko gauzetan. Orduan, ikuspegi horretatik zein zirakurketa egin behar da? Kontxo, WhatsAppa adibidez aguriak behar altzen dute. Orduan, nola ez da egongo ikuspegi publikoa zerbitzuak eskaintzen mundu digital horretan? Orduan horretan, nik uste dute irakurketa ezen behar dela, egon behar dela zerbitzu publikoa gizartea bizi den esparruietan, eta kasu honetan digitalizazioa da berez. Kasu honetan, Librekon honetan, nik Patrika Digitala proiektuari buruz hitz egin diguzu, zertan datza proiektu hau? Oso galdera, importantia, ze azkenean, egia esan da geroz eta gehiagotan kostatu egiten zaigua saltzea proiektua. Zergatik, berez, walleta oso barneratuta dauka gizarteak aplikazio bat bezala existitzen dena. Eta walletoietan normalean zer gordetzen ditugu argazkiak edo kontu korronteak. Apple-en adibidez, zuk kontatzen badiozu norbaiti, Jaurlaritzak nik deituriko aplikazioa dauka walleta izan da. Eta esango dizu, hau badukat. Baina hori ez da berez guk landu dugun ikuspegia. Walletaren ikuspegia identitatearekiko zertan datza? Ba, adibidez, identitate trinkoak eta ofizialak direnak erabiltzea. Eta datuak izatea pertsona horren aldean eta babestuta ondo. Ez izatea aukera adibidez Googleek edo Applek sartzeko muturra hor. Orduan, walletaren ikuspegia da, izan dadila txoko seguru bat, nun zerbitzu publikoak erabilgarri egon daitezken modu seguruan eta datu babesa esan dadila lehenengo esan genezake bete behar bat. Hau da, zuen helburua ez da erabiltzaileen txartelak adibidez izatea hor zergak ordaintzeko, baizik eta identitateari buruz, hau da, adibidez Osakidetzako txartela hori izatea, ezta? Bai, hori da, azkenean bakoitza gea identitate baten atzean bizi den pertsona bat. Zer zan nahi dut honekin? Euskadin gaur egun izan dezakezu baku bat, usuario eta pasaitza dana, izan dezakezu nane elektronikoa, izan dezakezu agiria, baina guzti horien atzean pertsona berdina zara. Eta helburua da, behin ziurtaturik egonda zuzarela,
zer egin dezakezu pertsona hori bezala, adibidez, ni Oskar bezala, zer egin dezaket gaur egun wallet horretan? Ba, hasi gara adibidez, Osakidetza txartela, TISA deitzen da, berez, txartela, osasuneko txartela, ba, izan da, mugikorrean, adibidez, joateko farmazira, eta eman ditugu baita aurratsak polikiroldegian, adibidez, horretan oso eskertuta gaude Santurtzirekin, prez egon zalako, ba, hori probatzeko. Orduan, nire kasun, badukate hartzean nire medikamenduak, farmazitan, edo joatea ospitalera, eta nire etiketa, orduan, osasun mundua, eta polikiroldegiko mundua gabiltze lantzen bai. Momentuz, bi proiektu horiek dauzkazue martxan, bat alde batetiko Osakidetzarekin Lakua Bizkarra gunean Gasteizen bizi direnekin TISA bere mugikorrean izateko, beste alde batetik Santurtziko biztanleek bere polikiroldegietan ere erabili ari izateko. Nola doazte bi proiektu piloto horiek, ze feedback jasotzen ari duzu? Oso galdera, hola, interesgarria zergatik. Eskaini, azkenean pentsa dezagun piloto modura hasi garela. Oindala bos edo zei aste hasi ginen, eta piloto modura hasi ginen berez, ulertu behar genuelako nola moldatuko ziren erabilera horiek. Adibidez, Lakua Bizkarra kasu, eskaini da pilotoa edo aplikazioa erabiltzea izateko aukera, 20.000 pertsona inguru. Eta horietatik, euneko amaikak, gutxi gora behin, 2.300 pertsona inguru instalatu du. Eta erabiltzeko aukera izan du. Baina, hoi da, zenbat sartzeko aukera izan duten. Claro. Berez, aplikazioa adibidez, instalatu dute 18.000 inguru. Zer esan nahi dut honekin? Azkenean, gura eta beharra dagoela mundu horretan, eta piloto moduran gabiltzela, eta bueno, nik uste dut, laste irekiko dela ba, biztanleria gehiagorako. Orduan, piloto horren egitekoa nik uste dut ulertu behar dela, eta helburua izan da zerbitzu publiko on bat eskaintzea eta ez izatea zarata gero eguneroko gauzetan. Ikasi behar da eskenean probatuta. Bai. Hori gainera oso importantea da, Bizkaian ere ikusi genuen. Ze bete behar dauzka aplikazioa? Ze behar du biztanleriak aplikazioa erabiltzeko bere txanda heltzen denean? Ba, berez, bete beharrak oso gutxi dira. Zer esan nahi dutanekin? Mugikor bat izatea, edo berdin digu, edo Android, edo iOS, bai, edo iPhone, eta gero bestaldetik identitatorekin lotuta izan behar duzu baku, edo DNI elektronikoa, edo FNMT agiria, edo izenpea agiria. Gaur egun pentsa dezagun 600.000 usuario daudela baku, edo pertsona daudela baku daukatenak. 600.000? 600.000 Euskadi mailan, orduan, izan badira, usuario eta pasahitza izan da, eta bigarren bogo faktore bat jasotzen dituztenak, gero euren mugikorrean. Orduan, egoera nik uste dut ez dela, nik horatzen dut nola, oin dela urte batzuk landu zen olako ikuspegi bat ona deituriko agiri batekin, baina bai, oin dela urte asko. Egoera zen berdina, gizartia zegoen momentu berean, eta ez da teknologia ere. Orduan, ikuspegia gaur egun, nik uste dut usuario eta pasahitza izan da baku bezala, identitate trinkoa, ba, horrek irekiko dituela ateak. Claro. Gainera, Odeian kudeatzen diren ziurtagiri horiek, bakua adibidez, asko erraztu dute biztanleriari honetara sartzea eta haien identitatea baita ere interneten izatea, ezta? Bai, bueno, azkenean, zuek badakizue, hemen Euskadi mailan badagoela entitate bat deitzen dein izenpe, bai. Eta azkenean patronatuan dagoela daudela hiru foru aldundiak eta Eusko Jaurlaritza, eta horrek baimentzen du baita izatea bide bateratu bat esango genezake, bai? Eta identitatea adibidez baku kasuan, izenpe kudeatzen du eta ematen dizu aukera baita erabiltzeko ba, Euskaditik kanpo balioa duten beste identitateak. Orduan nik uste dut horrek bere balio duela eta garrantzia gaur egungoko wallet ekintza baten moduan erabili ahal izateko ba, errez. Komentatu duzu baita ere, Google eta Apple-ez aparte egin nahi duzuela hau da, datu horiek, biztanleriak jartzen dituen datuak haien zerbitzarietara ez joatea, horrek suposatzen dut esan nahi duela, adibidez nire iPhonean kartera aplikazioan ez direla txarteloiek agertuko, baizik eta beste aplikazio batean, aplikazio espezifikoan ikusi beharko ditu dela, ezta? Ba, hori da, azkenengo urteotan, nik uste dut guztiok,
erabili izan ditugula zerbitzuak berdin dit Googleek emanda edo Appleek emanda, eta lehen ez genuen oso ondo ulertzen zer gaitik eskaintzen zituzten musu truk. Orduan gratis eskaintzaren horren atxetik zer dago, datu horietan muturra sartzen dutela. Orduan eginkizuna honen ardatz bat da datu babesa. Eta datu babesa zertan datza, datuak erabiltzailearenak izan da, mugikorrean daude, baina ezin dira ukitu Google eta Apple ikuspegitik. Orduan datu babesa da beti izate aukera zuk esateko kontxo, datu hauek instalatu nahi ditut, hartu nahi ditut, tisa izan da adibidez. Osasun txartela eskuratu nahi duzu mugikorrean, bai. Orduan hor daukazu aukera beti kontrolatzeko zer sartzen den zure mugikorrean, eta ostean baita zer partekatu nahi duzun. Zen, adibidez, Apple-en walletak zer du helburu? Fisikoki eskaintzea datuak. Baina gure walletaren helburua ez da bakarrik fisikoki erabiltzeko, baizik eta digitalen. Etorriko dira momentu diferentetan, nun hor dauden kredentzialak, kredentziales verifikables ditzen dira hauek gazteleaz. Hauek partekatu ahal izango dituzu, internetetin, web aplikazio bati eskainita, edo fisikoki. Orduan, hori eta, nik uste dut, pentsatu behar dugula, hau dala berez munduaren bidea nundik mugitzen ari dan, eta urratsa hauetan, ba, bueno, nik uste dut, puntan gaudela eta aprobetsatu behar dugula. Proba hau ez da, espero dugu honetan ez geratzea, beste administrazio eta beste sistemak sartuko dituzue. Aurrerapen bat eman aldi guzu administrazio bati buruz edo sistema bati buruz? Venga, vale, aurrera, indezagun, a ber, lehenengo eta behin, aplikazionen hau sustatzen duena Eusko Jaurlaritza da. Baina gaur egun adibidez, bauzkagu, udaletxe baten zerbitzuak. Esan genezake hor, lotu direla, nik uste dut, lehenengo aldin, Eusko Jaurlaritzan erkidegon sustatzen dien zerbitzuak, eta udaletxetan sustatzen dianak. Orduan, alde horretatik, gabiltze hitz egiten baita foru aldundi batekin, eiza agiriak erabiltzeko bai. Vale. Orduan, oia alde batetik, geho beste altetik, gabiltz baita polikiroldegi diferentekin hitz egiten, eta nik uste dut etorkizunera begira egongo direla erabilgarri, eta beste zerbitzu diferente batzuk, egunerokotasun batean erabilti daitezkenak. Hala ere, nik uste dut denbora beharko duela, baina ez pentsatu horren beste izango denik. Hau, nik etxait esaten dut normalean labean bero daukagula, eta olako gauzak bero daude. Gainera, azkar badoa baita ere biztanleriak ikusiko du proiektu hau aurrera doala, eta hori ere oso positiboa da. Egieri buruz ere hitz egiten, aipatu dezakezu Eusko Jaurlaritzarako egiten duzuen beste proiektu bat horrela, zuen proiektu izarra aipatzerako eraldaketa digitalaren esparru horretan. Bai, adibidez, helduta berrikuntzari, bai? Ni goratzen dut nola orain hiru urte, probatu genuen adimen artifizialak zenolako aukerak irekitzen zituen hizkuntzarekiko. Eta garai hartan ikusi genuen, aukera edo salto handia zegoela itzulpenarekiko. Orduan, orain dela hiru urte, ikusi genuen aldea zegoela eta gaur egun oso zabalduta dagoen itzultzaile neuronala, bai. Itzuli deiturikoa, hori izan dugu, eta adibidez, ibiltzen gara azkenean datuak ikusten erabilerarekiko. Inoiz ez dugu ezer gordetzen, ez da zer eskatzen den, ez da zer gueltatzen den, baina estatistikoki badakigu zenbat eskakizun egin diran, ze luzeran, zein IP-tik etorri dian, eta adibidez atxo, bai. Uste dut 260.000 eskakizune jaso genituela, eta 25.000 IP diferentetatik. Zer esan nahi du horrek? Ostras, 260.000 eskakizun edo laguntza edo BTB edo beharrak asetu ditugula, eta niko kalkulatzen dut 30.000 pertsona diferentek erabili duela. Eta nik uste dut hori dela berez eraldaketa digitala. Osea, azkenean beste horiek zer erabiliko lukete bere hauen eguneroko laguzetan. Ez dakigu ikasleak diren, gurasoak diren laguntzen umeei, baina hor dago. Eta da zerbitzu bat egunero erabiltzen dena, eta nik uste dut horrek eraldaketa bat sustatzen duela. Berez autonomia posizio bat eskaintzen diolako gizarteari. Esan behar dizut, eraldaketa teknologikoa, baita hizkuntza eraldaketa ere, orain euskaraldean gaudela, ere importantea dela.
mundu guztiari, pertsona guztiei ematea tresna bat euskaraz komunikatzeko eta euskaraz hitz egiteko edo idazteko adibidez. Hola, da bai. Eta horretan ere sartzen zarete. Neri orain gustatuko litzaidek komentatzea teknologiak ateak irekitzen dituela, baina importanteena da gura izatea. Zer esan nahi dut honetan? Egiek lan egiten du Jaurlaritzaren beharretan edo beharrei helduta. Eta honetan adibidez oso importantea izan da hizkuntza eta politika sailak izan duen fedea proiektu honetan eta gura kontu hauek beste modu diferentetan egiteko. Eta hor gura hori edo brillo hori azkenean ikusten duzunean begietan brillo hori azkenean gustora lan egiten da eta nik uste dut sorte handia dugula horretan bai. Bestela balego lako bezerorik edo lako arduraduna sailetan nik uste dut kosta eta ibiliko ginela. Ba, bukatzeko Oskar, eskerrak eman behar dizugu, gurekin sarean zearen egoteagatik. Espero dugu proiektu hau Nik Patrika Digitala aurrera joatea arrakasta handiarekin eta Librekonen urrengo batean ere topatzea, bale? Venga, mi esker eta nik uste dut urtarrilerako urrengo urtearen begira nahi baduzue hitz egin dezagun berri eta ikusiko dugu ea nola gauden eta benetan behar dezunerako, bakizun ondagoen eta egin dezagun guztien artean. Egurre!